inoiz baino gehiago biziko gara. Zahartzak ez digu beldurrik ematen, bai aldiz bakarrik zahartzea. Gure beharrak ulertzen eta asetzen dituzten erakunden babesa beharko dugu. Gure etxeetan zahartu nahi dugu. Gakoa da nola egin etxeak zaintzarekin bateragarri. Helduak izango gara, baino ez ergelak. Teknologia simpleak, gauzen internetak, sentsorizazioak edo zaintzaileak bilatzeko Uber bezalako tresna simple batek autonomia zahartzen lagun diezagukete. Kohausin ereduan oinarritua eta bizitza errazagoa egiteko, bizilagun komunitetaren eredu berri bat sortu da. Profesionalek egokitutako eta monitorizatutako etxe independienteak. Edo profesional soziosanitarioak zaintzen ditugu, edo etorkizunean ez da inor egongo gu zainduko gaituenik. Beharko dugu, zera gara. Gu zainduko gaituenik.